Arratsaldeon, Euskal Herria eta ongi etorria Txorienera. Arratsaldeon, Patrizia. Arratsaldeon, Zigor. Ondo dana? Ondo esan biher. Bueno, osteguna dugu eta hemen jarritzen dugu kozinatzen. Gaur, erzeta garbi, osasuntzu, eta, bueno, nik uste dut afarirako plater bakarra izan aldan zerbaitekin bai. Zeiru. Nik uste bai, zein bizu. Bueno, ingo duna da, labean erratako barazki batzuk gazta saltzarekin eta arto beltzarekin. Nik arto beltzai bakizu nola izen diodan? Zelan? Gezurren osagaia. Bueno, erderaz, trigo sarrazeno. Ez da garia. Ez da garixa? Ez da garixa. Ez da Euskeraz, arto beltza, ez da artoa, ez da beltza. Kolorea ikusten da, dana gezurra da, honekin. Baina egia esan, bueno, sukaldean erabilpen asko ematen ditu, zereal oso interesgarria da, naiz eta zereala osoa ez izan. Eta, bueno, errazadanez kozinatzeko, ni beti ideia ematen dudana, arrozan antzekoa. Doblia ura botatzen diozue, beratzen usten baduzue, lehenago egosten da, gaina beratuta gero gordinek erabiltzeko aukera dago, orduan, nik uste dut etxean eukiteko zerbait interesgarria dana, eta ondo etortzen dana. Bai. Da Santillana del Mar hori irixa moduko, ez da? Gezurren irixa. Bai. Ez da laua, ez da santua, eta ez dauka itxasorik, beraz. Santillana del Mar eta harto beltza, berdinak. Bueno, egingo duna, laburpena, lehengo ingo dituguna da, barazkiak tamaina ezberdinetan moztu, hemen ontzie handi batean jarriko ditugu, eta gero, erromeroakin, oliba olio txorrota batekin eta piperbeltzakin da gatzarekin ondu. Labeko erretigilo batean jarri, eta labera sartuko ditugu 180 200 gradutara. 10 minutu aurrena mugitu, eta gero beste 10-15 minutu gutxi gora bera. Gero zingo du, harto beltza lehen ingo duna da, hemen ura kenduko diot, salteatu ingo dut, pixkat lehortu ingo dut, eta gero botako diot doblea ura. Eta utziko dugu, 21 minutuz hemen egosten. Eta bukatzeko gazta saltza errez ingo duguna. Hemen dako duna da, parmesano gazta bat, esne lurrundua, esne gaina beharrean esne lurrundua ekarri dut kasu honetan, eta gero nahi dugun lodi ere emateko saldarekin jolastuko du. Salda pixka botako dugu, eta listo. Gero dena batu, plater batian jarri, eta... Eta barrura? Beti. Barrura beti. Ondo, oso itxura ona. Bai. Orduan, esan dago, labea ja berotzen daukat. Beti gogoratu, labea erabili behar badugu, lehenago beroa behar duela. Ez gero sartzen dugunean piztu. Hasiko naizena da, barazkiak mozten, tamaina ezberdinetan, Gernikako piperrak ekarri dut, gure baratzeko azkenak, eta hauek 10 minututa gero eta mugituta gero, orduan sartuko ditu labean. Honetzen pentsatzen, ezberdin fregitu piperrak, eta ero olio horrekin pixkat gainetik bota. Zanietzako piperrak fregitutan erabilidan olio hori da elizir. Munduko gozuena. Gozuena, eta tomatien olixua be. Patata tortilla bat itzen duzu. Eta tomate ensaladia onduan olixuakin, eta hori bustitzen da. Hori ogibarik ezin jahan. Mesedez. Bueno, esan dakoa. Hau, esan da gero, mozten jongo gara. Barazkiak nahi dituzuenak erabili aldituzu errezeta hontan. Sasoian sasoikoak, ero eskura dituzuenak. Eta tamaina moztekoa, banik hauek alberginia eta kuiatxo ingo ditutola makiltxotan, hau laurdenetan ero bosatitan kipula, loreak atarako dizkiote asal loreai, xarra eta moztuko dut erremolatxa, egozita dagoela, eta gure azenarioak, gure baratzekoak, txorienekoak, hau ekin goitu dena da, honek guria dira. Eta ekologikoa dienez, zuritu ez ditut. Eta polipolitxak dira, batzuko horixak, bezatzuk laranjak. Txuriene bezala. Bai. Polipolitxak. Esan dakoa, lanea azten gara. Bai. Eta orduan esan dugu barazkixak. Zu ekizu hau kurisidea, baraskizu nondu diaktorren barazkitza? Jakingo zu igual zu. Baratzet. Holan bere sartuta, ni beti petzot baratzeti dara, ez? Baratzeko gauza dielako barazkixak, ez? Bai, baratzeti dator. Lehenko gunien esan soztasun. Hori, zure aiton amonek baserrixan bizitziela, eta hortutik bizitziela, ez? Azkenien Euskal Herrixan hainbeste jendekin pasau izan dana. Orduan, barazkixa baratzetik dator, baratza hitzetik. Eta suertia daukuz, osagai pila bat, ez? Aurki ditzakegu gure hortutan. Zuk esan duzu, txorienetik ekarri ditugula gure azenarixuak, eta piperrak be udan egon die barra, eta hau kuiatxuak be bai. Hor behitu galdera bat egoten da, ez? Jendea asko, udako
erregina, gure baratzetako erregina, zuretzako zein da? Ze batzuendako gerrikago piperra die, beste batzuendako tomatea, beste batzuendako piperbinak ere modan daude, Ibarrako piperra frejituta. Bai, netako tomatia. Osa, nik argi dauko netako tomatia, nik pasako naben tomatia jaten, ekainetik, urrira edo, uda dana, eta bai, pipar frejitsuak, pipar berde frejitsuak, tomate entxalada eta patata tortilla, dan ere, afai gogokuena. Da hori pasako nintzen afaltzen egun osoan. Txorienen ingen duen ustut, ia zero, munduko guarnizio, udako guarnizioa, onena zein dan, ez? Piperrak, tomatea eta letxuga. Bertako letxuga. Eta ez tozu esebe gehiago bihar. Ez tozu esebe gehiago bihar. Horrekin, gaina, berdin da zerekin laguntzeko, arraiai, okelai, edo zeri, eta bakarrik bai. Bai. Baina ospetxarra dauki, sobre todo, umien artean, batez be, barazkixek. Ze askotan zenbat aldiz entzun dugun, zu gurasu esara, eta zuk umiak daukozu bere zenbat aldiz entzun duzun, hori ez ja gustaten da, beste ez ja gustaten da, beste ez ja gustaten, ez? Txikisa garenean ez jaku barazkixak hainbeste gustaten, baina gero helduak garenean, gustu hartzen dutzago. Ni bakizun nunti datorren hor askotan. Umiak zerbait ez da behren jaten da, gurasu ez aielak gustatzen. Eta egia gurasu askori, barazkia be, jartzen dituzte etxean, umeai eman inber zaizkielako. Eta orduan, umeak ez bada ikusten etxean gurasoak olan gustora barazkia jaten, eure be, kosta. Eta nik kuadrian ikusi dana hori da. Nire semeak azalorea ez du jaten. Eta zuk, niri ez da. Eta zelan jango da zure seme alabek ez? Bai. Nik azkenean pentsatu bai zure era bilatu diozula zuk barazki bakoitzerako. Bai. Zuzen niri, adioz, azaloriakin, nire gustaten jata azaloria, ondiokan helduan azalabe bai gustaten jatolan, oso egositxa, da gainean bexamela tomatia da gazta. Orduan, hori azaloria jatia da, ez dakiz azkenean dauko beste... Ez dakizu beste zaporia. Orduan da, disimulatzea barazkixan zaporia. Da, holan askotan, umiek holan jaten dago askotan txiki-txikixa dienin, ez da? Askotan zaporia disimulatzen. Bai, gazta pila batekin, tomate pila batekin. Nire kuadreako batek lehatza maite du, lehatza. Lehatza aurkitzea maon eza geruza horren azpian oso zaila izaten da. Zaila izaten da, ze azkenean jaten dena maioneza bakarri. Eta holan, pila batek. Eta beti jendea egiten dena, eskolan ikasteko. Guk egia da, gure umeekik gertatu dana, gure txean berdura barazkixak beti jan izan da ez umeak, danetik. Eskolan hasi jaten, eta humaten atara igual zehazerbak, eta ke asko! Nun ikasi osuzuk hori, eta karo, hori eskolan entzuten da, be? Eskolan beste umeek. Entzuten da beste ondokuai, eta horrek izango ziren, beti ezberdinako, arraroa, orduan, beraie berdina, beti zu jan izan dozu, eta gaur janengo dozu, Pena bada. Pena bada, baina, holako gauzak gertatzen die. Nere nebeak bai, jateitzu lekak urdai azpikuaz, edo urdai azpikua lekakin. Zer askotan, bai, hemen galdetzen zaben gidoiekuak ez? Gidoiekuak galdetzen zabizen, abertzin zan gure erarik gustokuena barazkixak jateko. Eta niri asko gustatzen jat berakatza eta urdai azpikuekin. Baina batzuk, urdai azpikua 175 da, 125 leka batzuk, patata batzuk, eta hori gutxienengoa. Nik etxean egisa da, oin egingo duguna, holan barazkixak askotan labean, gero hori hemen behin baino gehiotan izan dugu, azalorea egiteko, azaloreak egosten duzunen usaina botatzen da hori. Labea bada modu bat, usainek ia ez dauela botatzen, goxua geratzen da, erresa da, eta, ezberdina, ez? Nik etxean egiten duena, gaur ingo duguna hemen, gaur erromeroa eta piper beltza, baina askotan egiten dut, edozein, juten naiz espezieroa irekitzen dut, eta gaur kurri pixka botako diot, piperraltza, berakatza, nahi dozuena, eta bakoitza bere gustora inalditu, eta benetan ondo geratzen diena. Gainera da, denbora aurrezten dozu bai, ez? Hori, barazkixak laban dauzen bitartian, beste errezetak aurreratu aldozuz, kasu honetan harto beltzain bidugu eta gazta saltza, baina etxien igual inzeike bai, oi asko bat plantxan barazkixekin jateko, edo joen aurreratzen, etxeko beste gauza batzuk, edo telebista ikusi bai, txoriene ikusi, ETV baten, eta inzeike hori, beste gauza asko. Eta zalantzarik izan ezkero errezeta honekin, aldozkuzu idatzi txoriene@eitb.eus. Ondo esan dut, emaila, ez da? Bai, holaxe. Eta hemen gu, eta hori beti erantzuten dugu, idatzi digutena badakite, beti erantzuten dugula. Guk pertsonalki gainera.
Bueno, guk ero... Bai, gure taldiak. Lantalde profesionalako. Lantalde profesional eta politxa. Bueno, hemen noa pixkanaka, ikusten duzue, nola, gutxura era, mosten, laurdenetak ipula, asenarioa makiltxotan, esan dakoa, azaloreai, brokoli erabili alduzue, garizain zuri batzuk erabili aldituzue, nahi duzuen, ba hemen, atalako izkiot, eta egia da, hau, jatetxetan dain izan dugunean, normalean, barazkiak egiten ditugula, labean erre, banaka, ze bakoitza bere puntua dauka, baina etxean egiten dugunean, dana batera, ze gaina elektrizitatean moduan, nik gaur egun labean erabiltzen dudanean, hau egiten dut, gero labean erretzen dut oiasko bat, eta bizkotxo bat egiten. Ondo pentsau da labia paisten duzun bakoitzean, da niri gustatzen gaten aitxea da, laba behin itzalita dauela, da laba bero-bero geratzen da, nik jartzeot olako erretilu bat, tomate txikitxo honek, ez da gino ditzen den tomate txerri honek. Txerri tomateak, Txerri tomate honek jartze ditut, espezia batzukin, eta bi ordutan geratzen die ximur, galtzen daue urdana, da, gauza hori da. Zoragarrix, eta holan aprobetxatzen duzu bai, labian geratzen den berua. Hainbat errezeta dauz, holan antzina itxezena okindegietako labea. Itzaltzen zienean, geroan barruan sartzen zean, eta ogi, sopako ogiak eta honek lehorra direnak izaten zen, labea itzaltzen zenean, geroan sartu, normalean, sobran geratzen zen ogi orea ero, han sartzen zuten, hainbat orduz, eta lehortzen zen, eta labea beti lanean. Labeak ez dira ostutzen inoiz, Beitu. Bueno, erremolatxa azkena, esan dako erremolatxa egosita dago, eta gernikako piperrak gero botako izkot. Hau xerratan. Ondo. Ze barietate asko daukogu barazkixetan, ez da? Zein izango zinuke dala zule holan gustokuen barazkixa? Ni naiz oso gernikako piper salea, oso. Atzo beha faltzeko. Gaina, bikotea da, janaldo bakoitzak bidozena, lasai. Ondo. Hartu holan, pipa jaten dozuzen moduen. Ba holan. Ibarrakuek badie, Ibarrakuek bai, atzo gainera... Hori kapritxue da. Ibarrakuek? Baina guk etxien dakuz. Gaina, irailean badauz, hor badau elkarte bat Ibarran, deitzen dela 7-8 beratzi. Eta hori da, ustaila abuztu iraia. Ibarrako piperra ematen dan sasoia. Berez, irailean luzeo badaude, horre ja gabardin apiskat izaten dute, ero pipermina potente hauak, eta gure Ibarrako betiko piperra usten baduzu gorritzen, gero, die gure betiko piperminak, beti pilpil gainean agertu den argaz hori xerrabiek, hori da betiko, ez? Horrek guk, izaten ditu, eta etxekoak, berez, prezioz, merke ez da usaina. Baina, etxean aukitza hortuan, lehen esan duguna, ezke gure hortuak die... Zoragarrixak. Zoragarrixak. Neri, geixen gustatzen gaten barazkixa, ez dakidan, nire osaba joantxo zen Nafarroko herriberakua, eta beti ekartzen zituen alkatxofak, zainzurixak, zainzuri freskuak, eta hori, munduko nena. Orduan, ontxe jarri hotzazu, belarrak. Erromero pura botako zeu. Nahi duguna, nik hemen kasuetan erromeroa, hau bebai txorien hemen hartu dut, eskai hartuko dut, tomillo, ezautzen ez duzuen entzako, holan, eta honek ingo diona, hoxe. Nahi egun, zaporea igo ingo dio. Gatza botako dio, gatzez ondo, gero, piper beltza, hemen gaur egun bakizu liburu honek Martinen eta liburuetan da olako garzak eta olako jente honenan 6 buelta piper beltz. 6, horienak izan. Bai, segun CRZ-atan nik hori irakurrien da, 4 buelta piper beltza. 4 buelta, eta gero pentsatzen da, bat, 2, 3, 4. Zentzua dauko. Bai, zebestela izaten da, koiara kada txiki batero. Hobeto danez berrindu berria, honekin asmatzen duzu beti. Oso ondo dago. Barkatu. Oliba olio txorrota on bat, naparra, bertakoa, beldurgabe, hemen azkenien ondo bustitzea nahi dugu, eta labeko erretilua daukator. Labeko paperarekin, gehien bat garbiago izateko eta gero lan ez dugu erretilua garbitu. Ontxe esango ez da zu pasatzeko. Bai, hori da. Hau ondo naztuko dugu. Hau etxean iten duenean umeak eskuak sartzen da bezemen eta hori gustatzeak. Eskuak zikintzia. Guk ontxe zein gauko jara batekin ero eskuak zikiniko bai? Ez, telebistan gauz. Telebistan gauz. Barazkixei buruz gabizela berbaitzen, ezin dugu aipatu barik utzi bai gure hornitzaileak, ez da? Zeren gogo, guk beti izaten dugu. Euskal Herriko sukaldariak onenak segatik die. Produktu ona daukagulako. Azkenian, ontxe jende gazte askok, batez be, jotzen dau supermerkatura joateko da han erosteko dandana.
baina eskenean asoketara joaten bazarela, amengo baserritako produktuak hartzen baitzuzu, azkenean errezta gu sobran gauz. Produktu hona aukitxa, zuk inzeike edozein errezeta ondo geratu bihatzula dana, ez? Daukagu gure lankidia, itxaso konpainon, dala Abrako presidentia, ez? Arbra da, Arabako Errioxako upeltegien elkartia, eta berak esaten dau, oso handixa garela, segure lurretik ataratzen die, oso usta ona da, oso produktu ona. Eta azkenean, hemen apreziatu bidogu, ez? Mundu osoan ziar, guri ezagutzeko. Azkenean, produktu oso ona daukogu Euskal Herri mailan, danatarako. Bai. Eta, sortia daukogu. Gu oso humila garelako, Patri, baina zutan ni bezala. Txikia gara, baina gure txikitasunean handia. Bueno, ez gara txikixago ez da, tamaino esan da. Hori da. Bueno, listo, behitu ze kolore pila, ze formakin, ze polita, hau ja begitatik sartu iten da. Eta lehenengo eta behin errezeta batean begitatik sartu inbar da. Hemen, Patrik esan da bena lehen, olako txerri tomate batzuk ere, hartu erditi moztu, osorik ere, hemen jarri, eta bikain geratuko ziren, Baina ez dakit egisa da, baina esaten dago, geroz eta kolore geisha bukitzia plater batek vitamina geisha daukola, ez? Bai, osasuntxoagoa. Eta gabizela, barazkisak eitzen, osasunak be erlazio asko dauka, eta dietarako oso garrantzitsuak dira, berrez, hori. Hemen dauko errezeta oso on bat, barazkisekin, harto beltzakin eta gaztakin. Urrengo pausua. Zer behar du denbora gehien? Harto beltza. Hori ere, garrantzitsu izaten da sukaldean, antolatzea ondo. Harto beltzak 21 minutu beharko ditu. Orduan, hori labean iten den bitartean, harto beltza lehen garbitu egin dut, eta hori beratzen daukat gehien bat azkarrago egiteko gero, Eta orduan, ura, segatxik jartu dutzazu ura. Nun? Haulen ura zauen. Bai. Da segatxik jartu duzu uretan. Azkartzeko. Bai, egosketa azkartzeko. Nik oin, ez banuke beratzen jarriko, 21 minutuan ero egosiko zen, nik uste dut, oin 15 minutuan beratzen jarrita egiten dela. Eta, hau, ere, erabili izan du, hemen izan ditu hamburguesak, hau, 12 orduz utzita beratzen, urrengo honean egosi gabe ez ezer, falafelean egiten da moduan txitxiribekin, beratuta bakarrik, hamburguesak egin. Beraz, gezurretazko hamburguesak, gezurretazko zereal batekin. Ondo gabiz. Ez da gezurretako. 2022. Sasi zereal batekin, sasi hamburguesak. Gainera, ja, ezin zaiela hamburguesa deitu horri. Bueno, Alemanian ez behintzat. Vegetala bada, zuk ezin dozu egin tofu hamburguesa bat. Ez, deitu behar diguzu tofu opila. Ze hamburguesak izan behar du, nahi eta nahi ez animaliena. Bai, eta saltxitxak ere bai. Debate bada. Hori, Alemanian antzate bekatuta, ezin da saldu zerbait saltxitxa veganoa. Ez, izan behar da, borobilki... Ja, a ber, niri pentsetan jat, forma aukitzen badabe, Holanda. Hori esniakin bai pasau zan, ez? Ezin zela esnia ditu. Bai, urrakin itxen bazenun, etzan esnia zan... Edari vegetala. Bai, hori da. Bai, uste dut hor bakarrik deitu alzaiola esnea... Animalixa idan nahi, ez? Ez, eta almen, vegetaletatik, ez da idan kokoa nahi, ero almendra du nahi, horrei deitu alzaie vegetala. Ero esnea. Besteai ezin zaie deitu. Bueno, hemen iten duguna da pixkat lehortu. Hau, kinoa erabiltzen baduzue, hartatxikia ere, bueno, onda etortzen da, behin beratuta gero, hemen pixkat lehortu, txigortu txiki bat emango diogu, eta ero honi botako diogu, gutxi gora bera, oixe, bere, hemen 200 gramo jarri ditute harta beltza, oin, pustu egin da pixkat, baina botako dizkio, litro erdi batero, ondo geratzeko, eta gero bai, ni gustatzen zaidana da, behin eguzita gero, eta errezeta hontan, harto beltza beharran, erabildu kinoa, arroza, ero nahi duguna, nik salteatu ingo dut berakatz pixkatekin, eta olio txorrota batekin. Hori ja, berakatz zalea garenok, holako gauzak iten. Nik uste bagara ladanok. Eta gabizen berbaitzen, merkatu iburuz, ez, gure hornitzaiei buruz, da nola jende asko kitzen dagoela supermerkatu haundixetara jo, bere produktu edo barazkisak erosteko. Da hemen dau beste debate bat, dala barazki transgenikoak, edo ez transgenikoak, ez? Askotan erosten ditugu gauzak ez dakigula, ze transgenikoak dien, ero ez, ez da zigilu espezifikoren bat, ez? Hori...
hori zehazteko. Beraz, nik uste dut, kontsumitzaileok aukibiko gauela eskubide hori. Zuk ze pentsatzen duzu, kaltegarrixa dielako noixian behin, edo bueno, hor daude debati politx bat, ez dakizuk ze pentsatzen duzu honei buruz. Egietan, olako tokitara, supermerkatura ero jute manaiz, egia da, segun zerosketa inbar dituzan, han zaude, eta barazkiak ero eroste dituzu bertan, da oso komodoa da, ni ekologikora juten ez. Zer gaur egun egia da, zorionez ero, olako supermerkatu honditan ere, badaude barazki eta fruta ekologikoak erosteko aukera badau. Orduen, olakoetan, bada ez bada, ekologikora juten zara, eta hor badakizu ia, transgenikoa behintzat hori ez dala, ez? Zentzu pixkadatekin landatuko da. Bermatzen dutzu, hori, beste kalitate bat bermatzen dau. Zigilu ekologiko horrek, ez? Naiz eta, gero ikusten dituzun, nola da, juten zata, banana ekologikoak. Eta, karo, banana horiek ekarri dituzte, Ego Ameriketatik. Bai. Ez que gauza asko aukibide kontuan. Hori beia ekologikoa da. Bai, landatzeko garaien da hori, baina gero, ez, nondik ekarri duten? Bai, azkenean. Horrek utzi duen arrastoa, ez, gasolinakin eta... Arrasto ekologikoa, ez, deitzen dana. Bai, ze da hobeto erostia, sasoiko gauza bat, baina igual Ameriketatik datorrena, ero etxeko zehose, naiz eta hori sasoikoa ez izan, ez? Debate handixa da, azkenean. Erakutzi, da, gaur egon, zorionez gure seme alaben eskolan da, baratza badao, eta umei baratzekin erakusten da, gutxi gora zer dan sasoikoa, eta bueno, hor, bintzat Durango aldean badau bertokoa elkartea hor eskoletan da ari direnak lanean, eta bertoko produktuak erabiltzen dituzte, bertoko ekoizleekin, bertoko ekoizle erositakoak, eta sasoikoak. Orduan horbe, umeak ikasi iten dabe, ez? Zoritzarrez, gabonetan, ero neguan bakarri jango da, hori, asa, porru patatak, zerbak, zazkenien, azelgak urte guztian dauz, eta zenario krema eta olako gauzak, baina, dauena dau, eta holan ikasi behar da. Ez que, oitxuta gauzue barietate pila bat aukitzera, ez? Nik noixian behin ekartzen dut, hornitzaile batek ekartzen duzta olako kutsa batzuk, barazkiz beteta, astero, barazkiz frutaz beteta, ez? Da igual, egisa da, udaberri xan, barietate geixau dauela, udan olan frutuak, eta baina neguan, oinatin esaten dan moruan, xauena xauk. Xauena xauk. Eta dauena dau. Orduan nik esan dutzen lagun batzuei, inbiozue kutsa hau erosi, eske barazkixa eta frutua da supergoxua, ez? Eskenean, ez da supermerkatutik pasatzen, eta da hornitzailetik zure etxera zuzenean. Orduan lagun batzuk, igual bi asten ostian, bajas eman zabien, ze esaten zen, eske beti berdina ataraten jat. Eta esaten duzu, eske, abendua dan, eska, segurozu. Porrugak, kalabaza, eta ez da, Patre, olako hornitzailekin batek, gube olako hornitzaile batekin gaude, eta ikasi dugu borraja, sortziera ezberdinetan prestatzera. Zera momentu batean, astero, borraja, asa, eta hor, imaginazio hori ematen diozu, eta beti esaten da, informazio pilo bat dago liburuetan, interneten da, eta, behitu, ni borrajarekin beti lehen iten nuela patatarekin da, porru patata batzuen antzera, eta olio erreba botatzen nion gainetik, ezago, deskurri junuen liburu bati esker, borraja eta gamba salteatua. Behitu. Hortan, eolako naski bat, arrautza naski bat eitea, zoragarria. Eta da hori gure txian etorri zen gelditzeko. Eta lehen borraja ikusten dut, eta izenak, egia esan borraja izenak bakarrik. Ez da oso izena politxa. Baina, aukera ematen dutzu, errezeta berdina, errezeta berrixak be ezagutzeko, ez? Eta bestela, internet be hor dau, gure webunian be errezeta pila bat dauz, da urtietan indoguz. Beraz, eta txorien ebe holan ezagutzeko errezeta berrixak, leku politxa da. Errezeta berrixak eta produktu berrixak. Esne lurrundua esan dugu, esne lurrundua ezagutzen ez duzuen entzako hau izango zen, esne gainaren, erabilpen berdinak ematen dizkigun produktu bat, baina koipe gutxiagorekin. Berez da, esne bat, eta alga mota botatzen zaio. Bai, alga bat, hau. Carrageen, hau datorri Irlandatik, Irlandan duela 600... Carrageen, bai. Irlandan duela 600 urte ja erabiltzen zen, hau esneari botatzeko eta loditu egiten du, ez? Eta ematen du krematxoa guztien da. Eta hau, behitu, nik horienekin, bai, atatu bitxio lengunean irakurtzen egon nintzen, eta lehen estatu batuetan,
hasi ziren produzitzen pila bat, ze lehen agarra Japoniatik ikartzen zuten. Eta bigarren gerra mundialean, Japoniaekin gerran zeudenez, agarra asko erabiltzen zen gauza loditzeko. Ez zeukatenez, hasi ziren hau erabiltzen. Da gaur egun, oso erabilia da, eta ematen diona da esne gainaren testura bat. Eta azkenen koipe gutxiagorekin, erabilpen berdina, baina honek ez du balio arrotzeko. Hau da, bakarrik, kozinatzeko garaian, behar badugu, arroz esne bat, krematxo guzteko, ero guk hemen ingo moduan, saltza bat. Hori bakarrik. Postrietarako erabiltzen den esnegaiak dauka euneko 35 koipia, ez? Gero sukaldatzekoa esaten dena, horrek aukitzen dago euneko 18, euneko 15. Eta sukaldatzeko esne lurrundu honek, izate ditzu euneko 18 eta 6 artean, ez da? Gutxi gora bera. Beraz, hori, ematen dutzu olako kremosidedia, baina, inbeste koipe izan barik, beraz, ointxe barazkisekin gabiz da orto beltzakin, beraz nahi dugu opzino osasuntxu bat bai, ez? Esan duzun moruan, hastian ziar jateko edo hastian ziar afaltzeko, aukera ona izan dain. Plater bakarra, hau bazkaltzeko edo afaltzeko nahi dut esan, ez? Haulan harina. Eta oin, egin duguna gazta bota diogu, hemen batzu badaude Roquefort zaleak, kolako gazta urdin botako ziotenak. Ni banaz. Hori da, saltza hau erabili alduzu, hau klasiko bazen garri batean, ez? Entrekota. Roquefort saltzarekin. Roquefort saltzarekin. Hau izango zen, antzekoa, hau erabili alduzu, gero, plantxan egiten duzu, eta nik gustatzen zitzaidan plantxan egiten nuenean jatetxean, plantxan egin da gero, sartaian egiten gendun, eta sartai hortara bertara, geratu zala entrekotaren sukuak eta geratu zela, hor bertan saltza hau egin. Egiten genduna atera, eta momentu batean esne gaina gazta urdin bat, ez duela zetan Roqueforra izan behar, bertara bota, eta utzi pixkatorre irakiten gorputza hartzen da, ni gainetik botatzeko baino, iskina batean bota, eta ero saltzera bat jartzeko nintzen. Baina, klasiko zen gainetik dana ondo estalita eta dizun. Lehen zuk esan duzun ez, zure laguna jaten dagoela legatza holan maionesian aspixa eskuteuta. Ez guk beha eragisa, ez? Roquefort saltxan aspixan eskuteuta jaten dabe. Eta hori, Roqueforta espazu erabiltzen be bai, Euskal Herrixan gabizela etxeko hornitzaiei buruz berba itzen. Euskal Herrixan behitzen da oso gazta urdin, gozo. Oso ona. Ia hartzai guztiak dauz hartuta saltza hortan, Patri? Bai, ikusi naben, joan nintzen txillidalekura, pasan urtean ez aurten, udaberrixan txillidaleku nintzabien Eusko Labelek ekitaldi bat ezagutzera emateko, bi produktu berri ez, eta bat zan euskalogia da besti esan euskal gaztan, hori gazta desberdinak, eta probau nitxun gazta urdina, da beste gazta batu da ikaragarrionak. Oso goxuak. Gure Euskal Telebistako hartzaiten Aritz Gamboa, laguna hundiak, berak ere egiten du urdina oso ona, hemen izan ditugun hainbat eta hainbat hartzai ari dira gazta urdinarekin, eta nik beti esatu duena, oso ondo. Gero eta gehiago holan jatun ona garena, gero eta gehiago izan, hobeto. Aritz da, zure laguna? Bai. Bidali gaztaren bat, holan gazta urdinen bat txorienera, Aritz, hemen entzuten zauzela, nire kamara da, Aritz. Bidali gazta, txorienera bidaliko tzugu gure elbidea, eta desiatzen egon gara erreztaren bat itxeko, ezta? Aritzek ekartzen doz gaztak txorienera. Bai, eskatu eskero. Nire lehenko eguna die. Ingo diogu lan idatzi bat, eta, hemen egiten diogu, eskatu izan diogu, eta bakotzak apuntatzen du zer nahi duen, da Aritz saltzeko presio. Aritzko itxauen, ni brometan esaten nauen, baina... Ez zare kobraren gotzu, ez dut opalituko lasai, a ber, aizea hartzen duela uste hartzaia, bai, baina... Niko pari moduen esaten gaztatxo bat, olan probatzeko, baina bai. Lehenko eguna di eta ena goitxuta. Presio naiten dugu hori. Presio laguna. Baina ezin dezan. Denoi bezala kobratzen digu guri eta oso onak. Oso ondo. Bueno, hauek... Azkenean ez ditxugu frigitxuko, ez da? Ez, hemen sartuko ditugu. Bai, dana batera. Oso ondo. Hartu, eta piperrak sartuko ditugu hemen. Joselako usaiena. Zegoxua. Hartu beltza egiten. Barazkiak egiten. Hori gero gainetik toke fresko bat emateko. Ez berdina, kolorea emateko, eta esan du, zerbait botako dio, venga, hartu botako dio. Oso ondo. Hori jo botako zier, piperrai, eta labera. Hori, beste 10-15 bat minutu jungoa ikusten, eta listo, ordurako hau egin da izango dugu, eta gure saltza ere prest. Eta gero bakarri izango da, aurkestia eta jatea. Ondo, segitxuan gauz.
lanean harrapatzen gaituzue. Bukatu du! Eta politx-politxa bizapaitzen, Zelako profesionaltasuna hemen, moldiakin, ez dakiz, Asko ikasteko daukaneko nien. Bai, ez da? Asko ikasteko. Bueno, bain duguna da, esan dakoa, utzi ditugu gure barazkia beste 10 minutu, ikuste duzu ja piper berdeak inzaizkigula, baita gure hartu beltza egosi da, eta indugu gero berakatzatal bat saltea hemen jarri dugu berotzen olio pixkatekin, eta bertan bi buelta eman dizkio. Piper beltz pixka bat, eta listo. Eta oin, atako du moldea, barazki batzu jarri, eta listo. Poli-politxa, Gero nik badaukat teoria bat. Bai. Edo nene, senarra dauka teoria bat, hogeto esan da. Ta da, nik Instagramerako kosinatzen duten bakoitzean, zatotonan platera poli-politxa. Da, hori da, argazkirako. Gero, berantzako kosinatzen dutenean, itxen dutala. Arto beltza, barazkisa gainetik gazta, da, jaizu. Da, hola nintzen dut. Berez, hau da, txorieneko Instagramerako. Han aldozko zuen jarraitzu, da abildua txoriene, da han jarriko ditugu honek argazki politxak, zigorrek olako politxa apaintzen ditxun platerrak. Baina gero gu jateko garraien hau, jarriko dugu azpian hau, gainean barazkiak, gazta pixkat, eta jan. Eta hori, goixe, gazta pixkat. Botako diogu hemen barazkizai. Eta gero gu jaten gabizenean, gazta holan, gazta saltza dana gainetik, ez da? Ontxe fin-fin. Oin fin-fin. Bueno, atarako sardezka batzuk. Telebistak, gauzela. Ba, ingotzau. Eta hemen daukazue, bueno, erakutziko dizue. Gure barazkia labean erreta, gazta saltzarekin eta harto beltzarekin. Madam? Bat zuretzako, bat niretzako. Eta nik olakoetan gomendatzen du gero, saltza, bakoitzai saltza pixka bat jartzea aldamenean, nola? Nahi badu norbaiteko lan bota? Geixau gehitzeko. Nik banaka jangot. Bai, Bai, lehenengo lan hartua pixkatxo bat. Nik ja batian, hartu bat. Puntuan dau? Oso goxua, bai. Benetan, benetan goxua. Gazta, hemen, dau, gazta hartu beltzaz. Eta berzein aukeratzen duten. Bueno, hemendik, hor, bestaldean barazkiak ezaizkizunea gustatzen, egintzazu errezeta hau etxea. Eta ikusiko duzuen nola eritziz aldatzen duzuen. Eta ontxe gatoz, nere errezetakin. Iepala! Bigarren errezeta honetarako harto beltza erabiliko dugu, bai? Lehen zigorrek esan dagoen bezala zereal gezurtia. Eta azkenian erakusteko bai, osagai batekin enleikela errezeta desberdin asko eta kasu honetan guztiz desberdina. Zigorrek lehen indau errezeta gazi bat eta oin errezeta gozo bat egingo dugu. Berez granola bat kosinatu bidugu, hartobeltz granola, eta hartobeltz granola hau zelan inbidugu? Beitu. Lehengo koko olioa urtu, solido egoten bada, eta gero estixakin nahaztu. Holan saltsa bat egin arte. Gero, osagai lehor guztixak nahaztu inbiditzugu, badaukogu olo malutak, badaukogu harto beltza, daukogu kinoa, daukogu frutu lehorrak, kasu honetan pistatxua eta almendra, eta gero daukagu deshidratatutako kokua. Orduan dana nahaztu, labian 20 minutu 180 gradutara, eta gero zerbitzatzeko prest egongo da guk jogur apurtxo batekin eta mugurdi batzukin jango duguna. Eta hau gozaltzeko, ez, Patri? Gozaltzeko, merixandatzeko, amaiketarako. Lanera erunzaike eta pertso baten gordeta, eta askotanik afaltzeko lan nagi-nagi nauenean, ze granola honek asko irauten dau, ez? Kristalesko tarro batetan gordeta, 5-6 egun eukizeike, beraz, alfer nauenean, etxera heldu da, jogur bat, granolako erakada 2 edo 3kin, da hori barrura. Nik ohitura daukat, hemen dira luze juten aizenean, denbora asko egiten, holako zip boltza batean horrek dienak izosgailurako hartu, eta holako granola eskukada batzuk, eta noizian behin holan pikatzen juteko, kurruskari geratzen dago xua da, eta ematen digu behar dugun indarra eta energia gora bera hiltzeko, edo dana dakorako. Ez tozu ezebe gixau bihar. Orduan, lehengo ingot, hau saltxa. Daukou, koko olioa. Kasu honetan urtuta dau, ze egun berua daukogu aurretik, berez urtuta dau, baina konturatuko gara, igual urri erdialdetik aurrera edo azarotik aurrera sukaldian aukitzen badugu, ez? Egon gelako temperaturan, egongo da solidua. Zuri-zurixa. Eta gero ja, egualdi hona azten danean, maiatza aldera edo,
batzutan Euskal Herrian abuztu aldera edo, urtu itxen da, eta likidua egoten da. Orduan, egingo dugu estixakin. Gero, erabilizeike, nahi dozuna, gozatzeko, siropia, sirope, aniz dauzau, sirope de hartz, ez dakit nola ditzen da. Agabea, oso goxua. Baina, bueno, Euskal Herrian daukogu oso esti ona, zuk hau ekarri doztasuneri, etxetik, beraz? Bai. Hau gure nagoen nik erabiltzea. Osea... Nik enak, bitu ez, koko olioa ipatu dozula, julene jarri dozkula, nik enak esan. Koko olioa, beste erabilpen bat. Lehen Patrik esan da bena, zenbat aldiz txorienen ero guk hemen ero telebistan ikusten duzue, errezeta bat ero niri gertatu izan zait, erabili harto beltza eta gero hor armairuen daukazula ez dakizula zertarako erabili berriro, ez? Hemen bi errezeta emate izkizuegu. Eta koko olioarekin berdina, erabiltzen duzu agien errezeta batean, da gero horregoten da, bueltzaka ez duzula erabiltzen. Bueno, julene beste erabilpen bat ematen dio, hilean behin ero bi aldiz, eta da, hilean ematen da koko olioa, eta askatzeko eta hidratatzeko koko olioa oso ona omen dela. Holan, jenteak hile lehorra daukanentzako, holan pixkat igurtzi, hori da. Bai, maskaria, nik erabili izan dut. Bai, eta batez be, Tailandian, Indian eta olako herrialditan egon zenean, maskariarik ez erosteko supermerkatuan, koko olioa nahiko merkia da, hango herrialdetan, eta apurtxo bat hartu eskuekin, holan eskuekin urtu ez, eskuen beruakin, eta hilian enbuten badozu, gau osua pasatzen dozu, hilia hori koko olioan, eta politxa, igual jarri zeike olako txano bat, dutxa txano bat edo, eta hurrengo goizian, ulia garbitzu, eta daukozu, olako melenatzar bat, guapo. Oi, maskaria ipatu duzula, niri esan diate, nien aiz egon horre, Bilboko joaietan, pinpilin pausara joan eskero, tan brillantinakin da, niri esan indiate, nire etzai gertatu baina, Dana jendea nola geratzen dan dana brillantinakin buru guztiata? Bi modu daude brillantina gorputzetik kentzeko. Zinta amerikanakin, ez da ona, eta maskarillakin. Maskarilla suabizanti emoten mazu buruan, kendu iten dizu fenomeno. Beitu. Zenbat ikasten da txorioen. Bale, zu pintxe moruan zauz, ez da? Bai, esan, nauzi. Joen hau nazten, bitartean, zenik ez tol lortu holan bixen hastia. Ondin bida, igual bola hundixaua aukeratu bigauen. Holan, askarnei igurtzi eskero. Bai. Eta bitartean, ni joango naz harto beltza uretan jarri dugu, aktibatzeko, apurtxo bat, eta beraz, ontxe lehortu ingot. Chef, ondo noa? Hau gero ala ere, nik uste dut gero dena, inbar duguna, zereal guztiekin da nazi hau, ez? Hau gero hor igurtzen da muitzen nik uste dut naziko zaigula, eta ondo geratuko zaigula. Hori da. Orduan, hau jarriko dugu, zuzenian, gure erretiluan. Bale. Eta zabalduko dugu, blanko jaratxo batekin, eta joango gara nahazten beste osagai lehor batzukin. Guk aukeratu ditugu, kasu honetan, olo malutak, integralak, aukeratu ditugu frutu lehorrak, kasu honetan almendra eta pistatxua, baina hori bakoitzak bere gustura. Ez, azkenean, geixen gustatzen gatzuna, edo etxetik dekozuna, urrak, intxaurrak, edo, naixo dozuna. Nere gustokuenak, izaten die pistatxuak. Eski, pistatxuekin... Bai, oso gustokua dauz. Bakizun onda duen pila bat landatzen pistatxua? Non? Errioxa aldea. Bai. Ze antza... Juanimbiko gabixitan. Ez, arbendolak almendrak diru ematen du, baina pistatxoak askoz gehiago. Eta esaten dute dala, oin ari direla, inbertsio bat luzera, ze 15 urte behar dituzu ondo emateko, baina behin ematen duenean, zuaiz bakoitzetik, kilo desente jasotzen dira, eta pistatxoan presioa, ez da la merkia. Eta jente pilo bat, hemengo lurrak ez aizki horren beste gustatzen, baina Errioxa aldean da, ari dira, eta oso ondo ematen omen du. Beitu, nik erosin hauen internet bidez, pistatxo krema bat. Hori da bizio. Berde, ze kolore polita dudan, berde isa beltza. Eta, presixua zien, ez dakit presixua ineiken berba, baina presixua altua, zien 25 euro. Da orduan nik pentsatzen hauen, etorriko zala holan pote haundi bat, ez dakizu. Da, heldu zanean... Pote txiki bat. Holako, 150 gramotako pote txiki bat, eta orduan, urria bezala razionatzen,
ze hori ezin zan egunero jan. Bestela, hori, 3 koiarakadatan ja, jando dau. Hori bak izertako erretzen da, gozogile krema bat olan, krema pastela bat diren baoz, eta pixkat botata kriston sapori ematen di. Orduan, gutxi erabili behar da, ez da askori behar. Hori, igual hori izan gauzia. Orduan, ontxe dago hor, olo malutak, daukogu gure harto beltza, fruitu lehorrak, eta azkenengoz, botako dugu kinoa. Hau da, kinoa, nola esan duztu da? Pustuta, kinoa pustuta. Badauzoin zereal asko kinoa, arroza, espelta eta, pustu itxen da benak, ez? Botako zau kinoa, eta gero etxetik daukosuna. Hola, bai. Zerealak, asixak, bai. Olo malutak, loa eta horre garagarra erabili alda, garagarra erabiltzen da baita, ze gehiago, beste bat, harto beltza erabili alda, hau txia. Txia ere, bai. Txia bai jarri zeike, txokolate holan zatitxo txikixak, mazpasak, nien oso mazpasan oso laguna, baina jarri zeike. Eta, gero, deshidratatutako kokua utzi dugu bukaerarako. Azken 5 minututarako, ze hau segitxuan erratzen da. Orduan, bukatzeko, egingo dugu hau. Bota, eta gero nastuko, bai, gero batuko da hori. Orduan, botoko holan. Ontsa, purtxo bat nastuko. Eta hau, 20 minutu doia, 180 gradutara labian. Segitxuan etorri, eta zerbitzatuko dugu. Bost minutu falta ziren labatik atarateko gure granola, da orduan bota dotzagu kanela hautsa eta deshidratatutako kokua. Orduan, hemen dauko behitu zelako itxuria, Zigor? Gozo goxua. Orduan, probatu bezu? Probatzen bozu berriz, oren, da, jakiteko, puntua hona daukaz. Baina, etxoin zehontxe apainduen bihot, holan bi ontzitan jarriko, jogur apurtxo batekin, jogur naturala. Oso da. Da, ikusten duzu zelako krematxua, holako guztetan jat. Gero jarriko zau gainetik fruitu batzuk, ontxe sasoikuak dien mugurdixak, ez da, udan eta urri darte dauz. Eta polipolitxa die, basustak edo, guztetan batzu, jarri... Lehortuta dauz, basusta ondotan, sasi guztia dauz, lehortuta, basusta kutsi onda. Bai, Bai. Gu salia gara etxean masusta jaten eta lehorrak edatuz dira. Nei be asko guztetan jat. Eta berez, gainetik gure granola. Bai. Eta bukatuko dugu menta